Bertolt Brechtek esan badaka poema bat asko erabiltzen dena, eta ni buruan nahi uste horren kontrako zerbait idatzi nahi nula, eta da badira gizonak esaten du, baina bueno, pertsonak borroka egiten dutenak egon batez, eta horiek ona dira, badira pertsonak borroka egiten dutenak urte betez, eta horiek oso ona dira, badira pertsonak bizitza guzian borroka egiten dutenak, horiek dira ezinbestekoak. Eta ni nago guztiz horren kontra. Nik uste dut ezinbestekoa direla egun batez borroka egiten duten horiek. Eta beste egun batez, beste batez, eta beste batez. Bestela ezin da azaldu, Karstelsek esaten zuen bezala, nola iritsi garen hona. Ze, bizitza osoa borroka egiten dutenak oso gutxi dira. Oso gutxi dira. Eta horiekin ezin da asko egin. Egiten da, pues gaur egin du borroka, zeiten du horrek, ja utzi du, eske, ja aurra egiten nahi da, esate, ja, pues bueno, baina borroka egin du orduan arte, ez? Eta hoin beste zerbait egin du, ez? Vale. Eta nik uste dut ikuspegi hori epika, etika, odena dela korretan, nik uste dut gehiago joan behar dugula horra. Eta joan behar dugula, agian da ikuspegi arantxarrutik esaten duen bezala, ez? Emakumeak eta ez dira, hori ez da egia, beti egon dira hor, nork transmititu du, nork prestatu du bazkaria, eta esate guri buena, zein da importanteagoa, bileran dago militantea edo bazkaria prestatu duna, edo etxe hau duna, edo, eta nik uste horri eman hartzai la huelta ez. Hau da, importantea geha danok, eta ez batzu, eta hor du nor jartzen za, eta ez tal batean, eta esate, puf, ezken nik hori ezin dut egin, klaro.